Santuaren izenean, jaun zuekin, senideok, aitortu zaila humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jaiko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman ditzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiz, on guztien iturriz dena jaikoa, entzun honez gure otoitzan, eta egizu zuk argiturik jakin dezakula zer den zuzena, eta zuk ere nik bete dezakula. Zure Sena Jesu Kristo jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta egeniz baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako bigarren epistolaren hasiera. Paulok jainkoak garaneta Jesu Kristoren apostolu naizen honek, eta Timoteok gure anaiak Korinton dagoen jangoikoaren elizari eta Graziako jainko herri guztiari, grazia zuei eta pakea gure aita jangoikoagatik eta Jesu Kristo jaunagatik. Berinkatua jangoikoa, Jesu Kristo gure jaunaren aita, errukiak neita eta poz guztien jainkoa. Berak pozte baigaitu saminatu guztietan, guk ere besteak edozein saminatutan poztu ahalditzagun. Geurok jangoikoagatik hartu dugun pozarekin. Izan ere, Kristoren eraman beharrak guretzat ugariak badira, alaba ugaria gure poza Kristoren bitartez. Nahi gabetzen bagera, zuen poz eta salvamenerako gera nahi gabetzen. Pozten bagera, zuen pozerako guk geurok dauzkagun eraman beharrak iraunkor eraman erazten dizkizuen pozerako. Eta zuen daukagun itxaropena sendoa da. Badakiguta, nekeetan lagun zeratenok, pozetan ere ala izango zeratela. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Ikus ezazuen zein xamurren jauna. Ikus ezazuen. Berenka bezala nabiago jauna, nire ahoan beti haren gorespena. Gaiendu beti bihotza jaunarekin, oztu dite zapalak hori entzutearekin. Zuen zen xamurren jauna. Jaunaren engeruak txabolak akontzen ditu, beldur diotenen inguruan eta babesten ditu. Txasta ezazuen eta ikus zein xamurren jauna, bai doatxo haren gana iesi joana. Ikus ezazuen. Jauna zuekin, Jesu Kristoren ebangelioa santuaren ingurutik. Aldi hartan, jendetate ikusirik, mendira igozen Jesus eta eseri zenean, bere ikasleak inguratu zitzaizkion eta berak honela erakusten zien. Zorionekoak gogoz behar direnak, berena duteta zeruetako erreinua. Zorionekoak otzalak berak izango dirata lurraren jabe. Zorionekoak negar egiten dutenak oztuak izango baitira. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak aseak izango baitira. Zorionekoak errokutsuak hauek iritsiko duteta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak hauek ikusiko duteta jangoikoa. Zorionekoak bakegileak, jangoikoaren seme esango baizaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauen arata zeruetako erreinua.
zorionekoak zuek nigatik birauka eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmaabak zuentzat esaten dituztenean, poztu zaitezte eta alaitu, haundia izan eta zuen sari zeruetan. Zuen aurreko profetak ere horrela baizituzten gaizki erabili. Jaunak esana. Jesusen ezaugarri nagusienetako bat konpasioa dugu. Askotan agertzen zaigu Jesusek konpasioa sentitzen zuela, hunkitu egiten zela, sufritzen zutenetik oso gertu egoten zela. Eta are gehiago ikusten dugu besteak sufritzen zutelarik berak ere bere egiten zuen sufrimendu hori. Bere adiskide Lazaroren beste bere bi adiskideak, bere arrebak, negarrez ikusitan, Jesus Evangelioan ere negarrez ikusi nion, ikusten dugu. Nola beste bere lagunak negarrez ikusitan, sufritzen ikusitan, Jesusek ere negarrez zuen konpasioa sentitzen zutelako da, berak besteekin bat egiten zuelako, besteen tokian, bestearen sufrimenduan jartzen zelako Jesus. Eta hasieratik bere ikasleei erakutsi zien kristauok ez gaitezkela indiferenteak izan. Egia da, itxaropen eduki behar dugula. Egia da, gure jomuga zeruan jarri behar dugula. Ez gara da bakarrik gauza materialetan edo mundu hortako gauzetan gelditu behar. Baina horrek ez du esan nahi kristauak indiferentea izan behar duenik. Esate baterako estoikoek bilatzen zuen bezala. Ataraxia, sentimendurik ez eukitzea, ez pozik eta ez triste eta deus ez egotea edozein egoeraren aurrean. Hori estoikoek bilatzen zuten, baina ez da Jesusek erakutsi ziguna. Ez bere egiten bidez, ez bere erakutsien bidez. Horregatik gaurko epistolan San Pablo Korintotari idatzitakoan hortara gonbidatzen ditu. Elkarrekin eramatera haien nekeak, sufrimenduak, penek, baino baita ere elkarrekin konpartitzera pozak. Pentsatu behar dugu eta askotan ikusten dugu Jesus Evangelioan pozik, alai, umore honean eta bere inguruan halako giroa sortuz. Eta Jesusek nahi zuen, hain zuzen ere, bizitza beste atsedenagoa egin. Eta nahi duguk ere, borontate hori eduki dezagula. Akaso ez dugu beti lortuko, baina bai behintzat inguru bezala edukitzen saiatu beharra daukagula. Horregatik, eta honekin bukatuko dut, gaurko Evangelioan entzun dugu Jesusek egindako hitzaldietan importanteena. Behintzat, hala konsideratzen duten Biblia eta aztertzen duten adituek, eta da zoriontasunena. Hau da, Jesusek ekartzen digun berri ona, Jesusek ekartzen digun mezua, da jarraikoak zoriontsu egin nahi dituela. Baina ez akaso mundu ontako mentalidadearekin zoriontasuna ikustetan bezala, ez digu esaten, erabat marrez edo erabat saltoka dena ondi joango zaigunik. Baizik eta Jesusek zoriontasun sakonago bat seinalatzen digu. Barrenean daraman pertsonak eta egia da batzutan momentu txarrekin ere konpartitzea tokatuko zaiona. Baina nahi du Jesusek barrenean berak ematen digun itxaropena, berak ematen digun fedea, berak ematen digun indarra beti eduki dezagula. Unerik zailenetan eta ilunetan ere. Eta berak zuzen den zoriontasun bide hortan ibiltzeko konseju ederra bat ematen dizkigu. Esaten digu, saia gaitezela gogoz behartsu izaten. Saia gaitezela
hotzanak izaten, saia gaitezela zuzenitasunaren gose eta negarra izaten, errukitsuak izaten, bihotz garbiak eta pakegileak. Hoiexek dira, Jesusek zoriontasun biderako egiten dizkigun gomendioak. Eskatzen dugu bada, gure bizitzako gorabehera guztietan, bera gertu senti dezagula, saia gaitezela, berak erakutsi egin bezala, berarengan gure atsedena bilatzen eta elkarri ere aldegun neurrian laguntzen. Egin ditzagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu, gaurko meza honetan, bereziki bakea egiten. Jesusek dakarkigun bakea nagusi izan dadin gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrian, mundu zabalean, eskadezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko mezasantuan bereziki kontutan hartuko ditugu, Valentina Legarra, Jose Javier Ayerri, Maria Dolores Lasarte, Maricruz Baraibar, Oltxo Lasarte, Arriago eta Musikotako difuntuak, Sara Erlinda jaunak bere baitan hartu eta handik gure handik ezaten eskadezaiogun jaunari. Entzun aita honen bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala jauna eta eraman gaitzala egunetik egunera zerutan antzerago bizitzera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez jauna zuekin gora bihotzak eskerrak handuko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen nahi beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoikoan guztiun beti egin horri. Ez duzu gure gorestu beharrik, baina zure doailareko zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri egin zauria gotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingiru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen duguna. Amen.
bada, ogita hauek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egiten zen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzen zikoala, ogiako eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleen eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztiotatik, hau ere gorputza da zuen zatetan dena. Afalon berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztiotatik, hau ere oporaren kalizata da, itun berri eta betikoaren gola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizide hau nire horretan. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen begirotza eta piztuela gogoratuz, biziaren ogia eta saltomenaren kantza eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu egituzutako, eta panik eskatzen duzugu Kristoren gorputzodola kartzen dugulok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zuen elizan, eramazu aitasuna Frantzisko gure ikasatuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropeneak handikan gure sendiak, bereziki, Jose Javier, Iardi, Valentina Begara, Luis Lasarte, Ariko Guztara Ibar, Mucho Lasarte, Ariango eta Joseko Nako Defuntuak, Sara Kapinga, eta hildako guztiak aritzazu zuropenean, eta erronkizak izkitu arren, gu guztiok betiko bizitzen itxezagun, jangoikoaren ama Maria Dogatxoarekin, San Jose, bere senarrekin apostolu santu egin eta gizati guztietan, zure adeside izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honek bitartez, honekin eta honengan, zuri elkajangoiko agoztu horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta entza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindutan erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan ezagun gure eta zenduetan zera, salbatzen izan izena, etorri izan egiten egiten zeruan bezala horrela ere, emain logorako bien, barkatu gure zokak, guk ere zurezkotunei barkatzen ezkero, eta ez gure gaitan, baina atera gaitzen zutitzetik. Atera gaitzen zuhauna gaitz guztietatik, emain duzu bakera gure motan, zure errokiaren esker, ekatik garri bizi gaitezen eta estuak dira sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean, noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jaunak zut esana da apostoluei, pakea uzten duzuet bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna errege bizitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik nuke emaiozu pakea. Angoikoaren dutxa, zuk dintzen dezun gorenatua, Una hemen jangoikoaren dutxa, ona mundu
egin dezagun oroiz. Zure indar sendatzaileak gorde gaitzala jaunak, zugatik bereizte gaituen gaiztakeriatik, eta gira gaitzala zuzentasun bidean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaunak zuekin, berika zaitzatela jainko guztianak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte